Egunon e, guztioi eta gaurko honetan bi erabakiren berri ematera natorkizue, Alde batetik, Gipuzkoako enpresen nazioateko tzeko, bultzatzeko gitasmoaren berri emango dizuet eta beste aldetik, kabiaren inguruko azken erabakiak asalduko dizkizuet. Lehen erabakiari helduz, azteko esan Gipuzkoako enpresei kampo merkatuetara zabaltzen laguntzen jarraitzeko gaurko foru gobernu kontseiluak erabaki du diru laguntza deialdia onartzea bi hildo nagusiekin. Alde batetik enpresek produktu berriak nazioarteko merkatura eramateko eta bestetik atzerrian jabegoaren zatirik handiena mantentzen duten enpresa filialak sortu handitu edo erosteko ekintzak sustatzeko. Eta horretarako milioi bat euro bideratuko ditugu. Gogorazi nahi dizuet gainera aurreko urtean hogeita sortzi enpresak lortu zutela beraien produktuak esportatzea gaur onotutako programaren bitartez. Eta horietatik amazazpi enpresa txikiak izan ziren. Eta azken horien artean zei gainera oinarri teknologikoko enpresa berriak ziren. Hortaz, eh, oso ondo eh, ikusten dugu ba, horrelako enpresei launtzea nazioarte mailan aritzeko eta gure lurraldearen lehiakortasunari ere ba, nola ez horrelako babesa eh, emateko. Mekatu batzuk ere aipatzearen adirazi Amerikako estatu batuetan amabi E, proiektu babestu ditugula, Alemanian zei e, proiektu eta Errusian eta Mexikon lau ekintzetan e, ari direla gure enpresak lan egiten. Gero eta enpresa txiki eta ertain gehiago ditugu nazioarte mailan eta nazioarte mailan dabiltzan honetan ere jakinda zein nolako zailtasunak izaten e, dituzten merkatu berriak ezagutzeko eta operazio horietan parte hartzeko ezinbestekoa ikusten dugu horrelako diru laguntzak. Gure aldetik garbi esan gure enpresei laguntzeko, babesteko, merkatu lehiakor honetan ere aritzeko, ba era, era, bateko laguntza eta babesa izango dutela. Eta nazioarteko kontutan gabiltzan gabiltzala beste datu bat ere aipatu neko nuke gaurko honetan. Lurraldeko esportazioek historiako otsailik onena lortu zuten. Kanpoko salmentak zeireun eta lau milioi eurokoak izan baiziren. Datu bikaina, benetan eta arro egoteko, baina ezin gaitu eraman lasaitzera. Eh? Baizik eta norabide berean alegin handiagoak egitera. Eta eh, hau kontuan izan da horregatik e, eh, ben baiago egotan aipatzen dugu zen nolako... Eh, beharrezkoak diren egitasmo eta ekintzak gure ekonomia sustatzeko eh, plangintza honetan. Decía que hoy para daros eh, venía a daros eh, cuenta de las dos decisiones adoptadas en el Consejo de Gobierno y por un lado eh, informaros como no sobre el programa de internacionalización para apoyar a empresas guipuzcoanas eh, en su apertura al exterior. Para continuar ayudando en la apertura a mercados exteriores de las empresas guipuzcoanas, hoy el Consejo de Gobierno ha decidido aprobar una convocatoria de ayudas con dos líneas eh, principales de trabajo. Por un lado, fomentar la comercialización y el lanzamiento de nuevos productos en el mercado internacional. Y por el otro, promover la creación, ampliación o adquisición de filiales con la, participa con la participación mayoritaria de nuestras empresas. Y para ello vamos a destinar más de un millón de euros. Quisiera recordar además que el año pasado un total de 28 empresas de diversa naturaleza y sectores consiguieron exportar sus productos al exterior mediante este mismo programa. 17 de ellas fueron pequeñas empresas, de las que 6 eran además de base tecnológica. Y por nombrar algunos de los mercados en los que están ya operando muchas pequeñas y medianas empresas. Citar que en Estados Unidos ya, se está, ya están presentes 12, 12 empresas guipuzcoanas eh, con proyectos que están eh, siendo respaldados eh, a través de estas líneas de, de subvención. Alemania, en donde también están presentes nuestras empresas, desarrollando seis eh, proyectos muy importantes. Y Rusia y México también. Eh, están, eh, son lugares en los que también están nuestras empresas llevando a cabo acciones eh, muy importantes y que están haciendo que nuestras empresas además de ser competitivas eh, en el mercado internacional logren también como no eh, tener un punto tener, eh, ser un punto de referencia. y todo esto al final entendemos que no solamente ayuda a la pequeña y mediana empresa guipuzcoana sino que eh, ayuda también al emprendizaje y ayuda también a toda esa red de industria auxiliar existente en nuestro territorio. Cada vez son más el número de empresas eh, medianas o pequeñas que afrontan sus procesos de internacionalización en Guipúzcoa y somos conscientes de que muchas de ellas se encuentran con serias dificultades para conocer eh, esos mercados y acceder a muchas de las operaciones. Que están llevando a cabo. Por tanto, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, señalar una vez más que van a seguir contando con todo nuestro apoyo, que creemos que esta es la línea a seguir, que así tenemos que seguir actuando y, por tanto, vamos a seguir dando eh, respaldo a cuantas empresas quieran desarrollar su actividad empresarial en los mercados internacionales. Y me gustaría también resaltar, ahora que estamos hablando de procesos de internacionalización, que las Exportaciones en el territorio de Guipúzcoa registraron su mejor mes de febrero de la historia al acumular unas ventas exteriores por valor de 604 millones de euros. Es un dato muy positivo, revelador, que indica que tenemos una red de pequeñas y medianas empresas. ...que son muy competitivas, no solamente en el mercado mm, del Estado español... ...sino también de cara al mercado internacional. Un dato positivo que no puede llevarnos eh, a relajarnos... ...sino a seguir en la misma, en la misma senda. Beste aldetik, eh, esan bigarren erabakiari eutxiz... ...oriditzeako adinekoen egoitza. Kontxilu berean, oniritzea mandiogu, gipuzako foru aldundiaren... Ordiziako udalaren eta San Jose egoitza erakunde autonomoaren artean sinatu beharreko hitzarmenari. Hitzarmen horren arabera, Kabia erakunde autonomoaren esku utziko da 2018ko ustailaren batetik aurrera. Ordiziako San Jose adinekontzako egoitzaren zerbitzuen kudaketa, prestazioa eta gauzatzea. Kogoratu, kabia organo autonomoan, Gipuzkoako amasei udal egoitza integratuko didera, 2000 eta da bitarte. Eta guztira, 1000 eta bosteun da bost -200 plaza kudatuko ditula. Datuek nahi behar gero aipatuko dizkizuet, baina e, egia da azkenean eta etorkizunera e, begira, Kabiaren bitartez, ba, plaza asko kudatuko e, ditugula eta langileko puruare ez estala nola nahikoa e, izango. Baino kabian e, egonda egoitza e, guzti horiek e, ulertzen dugu, zerbitzuaren ba, kalitatea hobeagoa e, izango dala eta gainera kudaketa ere nola ez eraginkorragoa izango dela. Dagoeneko gogoratu ere, eh, Azkoitia, Elgoibar, Bilabona, Zumaiko eh, Residenzia, Lasarte, Anduan eta Bergarako Udal Egoitzak kabian txestatu ditugula. Eta aurten, ba, Ordizia, Oñati, Errenteria, Arrasate eta Tolosako Egoitzak integratzeko asmoa dugula. Datorren urtean aldiz, Hernani, Eibarko San Andres, Irungo Ama Xantalen eta pasaiaren txanda izango da. Kabia, harreta eta kudaketa eredua erreferente bihurtuko da e, Gipuzkoan adinekoen egoitza harretaren alorrean eta uletzen dugu hau ere ba pauso importantea e, dela denok e, ba modu berean tratatuak izateko, hartatuak izateko e, berdin da nun bizigaren garen azkenean e, egoitza gustia ko bentzak gehienak bakabian okabian bitartez kudatuko eh, direlako. Eta gainera, eh, nahi duguna da sistema eredua jasangarria eta kalitatezkoa eta hortarako ba nola eskudaketa guztia ere ba emaitzetara bideratuko dugu. Decía que eh, en el Consejo de Gobierno Foral también se ha dado luz verde al convenio a suscribir entre la Diputación Foral de Gipuzkoa, el Ayuntamiento de Ordizia y la entidad autónoma de San José Oitza. Y, de acuerdo con dicho convenio, se encomendará al organismo autónomo foral Cabía, con efectos del 1 de julio del 2018, la gestión, la prestación y ejecución del servicio residencial para personas mayores que, este, que se presta en la residencia San José de Ordicia. En el organismo autónomo de Cabía se integrarán 16 residencias municipales hasta el 2019 y, en total, se van a gestionar un total de 1.505 plazas. Eh, creemos que es un número muy importante, que detrás de, de esta gestión también estamos hablando de, de, también de un número muy importante de personas eh, empleadas, sean funcionarias o sean también eh, contratadas a, a través de las diferentes empresas que ofrecen sus servicios. Por tanto, eh, creemos que cabía, es la gran apuesta de esta legislatura, para gestionar mmm, con criterios de, de calidad y de eficiencia las residencias que antes eran municipales y que ahora van a ser muchas de ellas eh, forales. Hasta el momento se han integrado las residencias municipales de Azcoitia, Elgoibar, Villabona, Zumaya, Lasarte, Andoain y Vergara. Este año lo vamos a hacer con las residencias de Ordizia, Oñati, Herrentería, Arrasati y Tolosa. Y desde luego, nuestro compromiso es terminar la legislatura, tal y, como, tal y como indicamos en su día y así además está aprobado en las Juntas Generales de Guipúzcoa. Se integrarán las de Hernani, San Andrés de Ibar, Ama Santalén de Irún y la de Pasaya. ¿Mm? Creemos que el modelo asistencial y de gestión de Cabía. Va a convertirse en todo un referente en la atención residencial a personas mayores de, de Guipúzcoa. Buscamos que el modelo de atención a nuestras personas mayores sea sostenible y de calidad, ¿eh? con una gestión más orientada a resultados. Y creemos que Cabía es el mejor instrumento que nos vamos a dar los guipúzcoanos de aquí al futuro. Taoise Día es que está en Mendic en Galdería y En cuestión del el anuncio que se produjo ayer en Bayona sobre el tema bueno, de la desaparición, el acto que se va a celebrar el 4 de mayo en Cambó. No sé si la diputación ha hecho una valoración o se plantea enviar alguna delegación, alguna representante del ente foral. Bueno, en estos momentos estamos hablando entre las diferentes eh, administraciones para acordar entre todos cuál tiene que ser la representación, si la hubiera, o cuál es el papel que tenemos que tener las administraciones eh, vascas en ese acto. En cualquier caso, y teniendo en cuenta las últimas eh, declaraciones de, de ETA, sí decir que la sociedad vasca y sus instituciones lo que estamos es eh, soñando en que de una vez por todas ETA desaparezca inclusive formalmente de nuestras vidas. Y lo que toca y en lo que estamos en la Diputación Foral de Guipúzcoa es trabajando especialmente la memoria. una memoria justa e inclusiva y atendiendo, por supuesto, a todas las víctimas. En ello estamos, es un eje de actuación de esta Diputación Foral de Guipúzcoa y a ETA lo único que le deseamos es que cuanto antes desaparezca de nuestras vidas porque lo único que ha generado ha sido muchísimo sufrimiento a este pueblo. Bye. Bueno, eh, momento honetan, erakunden artean, ari gara hitz egiten, gure papera edo gure presentzia nolakoa izan behar duen ekitaldi horretan. Guk garbi duguna, Gipuzkoako foru aldundian da, momentu honetan garatu beharrekoa da memoria eta biktimak zaindu, ondo hartatu. Eta hori ari gara legaldi honetan Memoria eta biktimen egoera. Hoiei zor diogulako basko, esango nioke, e erakunde bezala eta gizarte bezala. Eta hemendik aurrera esan etari argi eta garbi, behin baino gehiagotan esan diogun bezala, ekarri duen gauza bakarra gure gizarteari, gure herriari sufrimendua izan dela. Zifrundu latza gainera eta nahi duguna da lehen len gure bizitatik desagartzea. Baita formarki, nola ez? Otra más con respecto al mismo tema. ¿Hay algunas condiciones que pondría la Diputación Foral de Guipúzcoa para garantizar la presencia de algún representante de la Diputación? Eh, no sé, ¿cómo tendría que ser ese comunicado último final de ETA que se dice que se va a producir? No, desconocemos, porque la Diputación Foral de Guipúzcoa y sus representantes no estamos ni en la redacción, ni en las negociaciones de la redacción, ni siquiera en la organización de ese evento. Por tanto, difícilmente podré eh, podríamos adelantar nada, ni siquiera nuestra posición en relación a la organización de ese acto. Lo que decimos es que se organice como se organice, que sea cuanto antes, que tal desaparezca y punto. Es que no estamos participando en nada en la Diputación no está participando en, en, en nada que tenga que ver con la organización ni con la redacción de ningún tipo de documento.